Kaixo, ni Xabi naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Hugo naiz eta antzerki honetan Otso izango naiz. Kaixo, ni Laia naiz eta antzerki honetan eskolaria izango naiz. Kaixo, ni Mari naiz eta antzerki honetan Txanogorritxu izango naiz. Kaixo, ni Nora naiz eta antzerki honetan Amatxo eta Amore izango naiz. Egun batean, Amatxok Txanogorritxuri deitu zion. Txanogorritxu, Txanogorritxu. Zer ama? Amona gaixorik dago, tori xazkeo, baina kontuz bidea, Otso goze asko dauka. Agur, Txanogorritxu, txupizna, agur. Eta Txanogorritxu eskolariarekin topatu zen. Kaixo, Txanogorritxu, kaixo, egurria. Nora zoaz? Amonaren etxera. Kontuz bidean. Otso gozetik bat dabil. Agur, Txanogorritxu, bizena. Eta Txanogorritxu etxearekin topatu zen. Kaixo, Txanogorritxu, kaixo, Otsoa. Nora zoaz? Amonaren etxera. Non dago? Hortik. Egingo dut lasterkete bat egingo dugu. Zu hortik eta ni hortik, bale? Xabi. Eta Otsoa Amonaren etxera iritsi zen. Tok, tok, nor da? Txanogorritxu nahi, sartu, sartu. Jantzikoren Amonaren azapa eta ohea noa. Eta Txanogorritxu iritsi zen. Tok, tok, zein da? Txanogorritxu nahi, sartu, sartu. Amona, zer handiak dituzun? Zu hobeto ikusteko. Amona, zer handiak dituzun? Zu hobeto entzuteko. Amona, zer zurrun handia daukazun? Zu hobeto usaintzeko. Amona, zer handia daukazun? Zuri hobeto jateko. Lagundu da. Otsoa gelditu zaitut. Eta orain, Otsoari tripa irekiko dion. Txanogorritxu, amona! Eta orain, Otso hau hemendik eramango dut baserri batera nire lagunei eskerrik asko egurtile. Ez horregatik. Eta antzerkia bukatu